Pirineo Atlantikoko prefeturaren arabera, ustezko sexuraso baten berri eman zuten atzo Baionako besten irekitzegunean. Sudoest kazetarien arabera, sokorriek bere gain hartu zuten biktima. Bestalde, Italiak emakumeen antolakunde sozialistak bi eraso fisiko matxista izan zirela azpimarratu du. Aurten, Panekau karrikan instalatu dute erasoen kontrako babesgunea. Gaueko 9:00 goizeko 4:00 egin zuten txandan salatuak izan ziren dira. Espainiako autonomia erkidegoek bidaiderik gabeko 400 adingabe migratzaile hartzea adostu dute Espainiako gobernuarekin borondatezko harrera izango litzatekeena. Eusko Jaurlaritzak akordioarekin bat egin badu ere oso kritiko mintzatu da gobernu espainiarraren jardunarekin. Are gehiago, adostutakoa partxe bat baino ez dela nabarmendu du eta ez dela migrazio politikak egiteko modua. Imanol Pradales lehendakariak Sumarrekin ekin dio legebiltzarrean ordezkaritza duten alderdi politikoekin iragarritako bilera sortari. Batzarrokin osakidetza indartzeko gutxieneko akordio bat adostu eta autogobernuan sakontzeko asmoa du buruzagi jeltzaleak. Sumarrek beretzat lehentasunezkoak diren 3 gai nagusiren inguruko proposamen zehatzak aurkeztu ditu bileran. Adi Alba García Sumarren lehendakari gai izandakoaren adierazpenei. Akordio handiak lortzeko ereduak eta neurriak behar dira. Alokairuen prezioak mugatu, alokairu publikoko etxebizitza parkeen aldeko apustua egin, piso turistikoen ugaritzearen erabateko geldiketa eta atzerakada, osakidetza zerbitzu publiko gisa indartzeko lan egitea, itxaron zerrendak behin betiko murriztea eta zerbitzuen desprivatizazio prozesu bat hastea premiazkoa dela planteatzen dugu. Energia berriztagarrien erabilera bizkortzeko, autokontsumo kolektiboa sustatzeko eta energia komunitateak bultzatzeko beharrezkoak diren lege aldaketak bultzatzea. Gabon deizuela guztioi, atzo abiatu ziren Baionako bestak aurrendako txanda izan da gaurkoa. Eguerdian iratzarri dute Leon Erregea Herriko etxean izan ere, egun osoko egitarauaz gozatzeko parada izan dute. Chers amis, est-ce que je peux compter sur vous pour qu'on se retrouve demain à midi pour réveiller le roi Léon? Ekologismoa, feminismoa eta elkartasuna zan behar dira gure besten balore nagusiak. Edozein motatako erasorik ez du bere lekua bestetan. Arrazakeriak, xenofobiak, transfobiak eta homofobiak bestetatik desagertzea urgentziazkoa da. Eta borrokatuak izan behar dute hemen eta denetan. Espainiako erkidegoek bidaiderik gabeko 400 adingabe migratzaileren borondatezko banaketa adostu dute, baina Espainiako gobernuak dagoeneko ohartarazi du kopuru hori ez dela nahikoa eta gaiari lege aldaketa batekin heltzeko premia berretsi du. Aurrez iragarri bezala, Euskal Herrira 53 iritsiko dira 18 eskola autonomia erkidegora eta 15 Nafarroara.
Migrazio errealitatea estrukturala da, ez koiunturala. Horregaitik, egiturazko kontingentzia plan bat planifikatu eta antolatu beharra dago. Batik bat, adingabeen giza eskubideen urraketak saiheste aldera. Planifikazio faltaren ondorioz eta joko arau argirik ez badago, leialtasun egokirik ez dago eta familia erreferenterik gabeko gazte askorekin topatuko gara. Arantxa Tapia Iñigo Urkulluren 3 gobernuetan garapen ekonomikorako sailburua izandakoa eta Gotzone Sagardui aurreko osasun sailburua Euskal Herriko Unibertsitatera itzuliko dira. Donostiako topoaren zulaketen 3 laurdena amaituta dagoela adierazi dute ostegun goiz honetan Susana García Lakuako mugikortasun sailburu berriak eta Eneko Goia Donostiako alkateak orotara 167 milioi euro gastatu dituztela orain arteko lanetan gaineratu dute eta 2026ko lehen 3 hilabetekoan espero dute lehen bidaia. Badakit, honaino iristea kostatu egin dela. Zailtasun asko gainditu behar izan direla. Eta jakin badakit, ETS-ko lantaldearen profesionaltasun handia askotan jarri dela proban. Gutxiago geratzen da. Eta ziur nago sistema hau martxan jartzeak eragozpenak asko konpentsatuko dituela. Donostiako bizilagunentzako onurak ugariak izango dira. Tren saihesbidea denontzako aukera izango da eta hobekuntzak ekarriko ditu. Osakidetzan 120.000 erabiltzaile Osakidetzako mediko espezialista baten kontsultaren esperoan daude. EH Bilduk eta PPk egindako eskaerei erantzunez datu hori helarazi dio Alberto Martínez osasun sailburuak Eusko Legebiltzarrari. Itxaronaldia 68,5 egunekoa da batez beste.
Donostian 300 pertsona baino gehiago pobrezia eta muturreko bazterketa egoeran bizi direla jakinarazi dute kaleko afari solidarioak eta hiritarron harrera sareko voluntarioek. Udalari eta Foru Aldundiari pertsona horientzako baliabideetan gehiago inbertitu dezala eskatu diete. Emakumearen Euskal Erakundeak erresistentzia antifeministak azterlana aurkeztu du ostegun honetan emakumeen eta gizonen berdintasunari buruzko ikerketa lanei ematen dien bekaren bitartez lagundutako lana. Bada ikerlanaren arabera erresistentzia antifeministak globalak dira eta orokortuta daude. Mikel Klaber. Erresistentzia antifeministak izeneko ikerlana aurkeztu du gaurkoan emakundek feminismoaren aurrerapenen kontrako erresistentzia uholdeak ematen direla ondorioztatu du Deustuko Unibertsitateko ikertzaile talde batek egindako lanak. Eduki digitalak aztertu dituzte eta bertan erresistentzia modu eta eredu ugari aurkitu dituzte. Besteak beste, feminismoaren beharra ukatzea edota mugimendu erradikaltzat hartzea. Diskurtso mota honen arriskua azpimarratu dute eta ekintza politikoaren beharra aldarrikatu dute. Erresistentzia antifeminista globalak orokortuta daude baita Euskal gizartean ere emakundek bultzatutako ikerketa baten arabera. Deustuko Unibertsitateko talde batek Miren Gutierrez ikertzailearen gidaritzapean egindako azterlanak eduki digitalak aztertu ditu. Aurrerapen feministen aurkako erreakzioak nonahi aurkitu daitezkeela ondorioztatu dute. Aztertutako edukietako bat EITB-ren Lokatza podcasta izan da. Erresistentziaren eredu ugari aurkitu dituzte hainbat emakumek podcastean emandako testigantzetan. Aurkitu dugu ere erruduntasuna, abortorako eskubidearen aldarrikapenak aldi berean dakarren erruduntasun hori, edo zein aldarrikapen egiteak sortzen duen, besteengan sortzen duen deserosotasunaren gaineko erruduntasuna, zilegitasunez da aurkitu dugu ere bai, emakumeak futbolean, bertsolaritzan, sukaldean, politikan aritu daitezke, baina beti bigarren maila batean mantentzen badira eta zarata gehiegi egin gabe. Aurkitu dugu ere mehatxua, esparru publikoan ahotsa hartzen duten emakumeek edo gatazka sorrarazten duten emakumeak indarrez isilaraztea. Feminismoaren beharra ukatzea, mugimendu erradikaltzat hartzea, gehiegizkoa dela esatea edota errepresio zuzena dira aurkitutako ereduetako batzuk. Emakumeen eskubideetan emandako aurrerapenen aurkako erresistentzia bezala identifikatu dituzte jokamolde hauek. Beti existitu badira ere, gaur egun mezu horiek modu orokortuan eta berehalakoan zabaltzeko aukera dago eta batez ere mutil gazteengan eragina dute. Azken urteetan ikusi dugu antifeminismoarekin, emakumeen aurkako indarkeriaren ukazioarekin, misoginearekin, matxismoarekin zerikusia duten mezuak gero eta ugariagoak direla kanal digitaletan, sareetan, bideojokoetan eta bar. Teknologiaren bitartez mundu ikuskera konkretu bat eratzen eta zabaltzen da eta bereziki eragina du gazteen artean. Diskurtso horien aurrean erne egotearen beharra azpimarratzen du ikerketak. Berdintasunean eman diren aurrera pausoen aurreko erreakzio bada, aldaketa zantzuak geldiarazteko saiakera bat, eta genero ikuspegiak politiketan eta praktika sozialean txertatzea oztopatzeko. Beraz, adi egon behar dugu. Euskal gizartean ere prebalentzia duten diskurtsoak dira hauek. Horiei aurre egiteko, erresistentzia ereduak identifikatzen ikasteko deia zabaltzen du ikerketak eta batez ere, ekintza politikoaren beharra azpimarratzen du.
Etxebizitzaren arloan dauden arazoi eta gabezi aurre egiteko asmoz, Eusko Jaurlaritzak merkatu libreko etxebizitzak erosi nahi ditu, parke publikoa handitu eta ondoren alokairu sozialera bideratzeko. Hala iragarri du Denis Itxaso etxebizitza eta hiri agendako sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan egin dioten elkarrizketan. Denis Itxasok etxebizitza eta hiri agendako sailburuak Euskadi Irratiko Faktoria saioan etxebizitzaren inguruko arazoi aurre egiteko asmoak aurkeztu ditu. Horretarako gobernuak etxebizitzaren itun soziala biziberrituko duela adierazi du Itxasok. Aurreratu nahi dizut, datorren asteazkenean lehendakaria buru izanik bilduko dugula paktu hori, eta paktu hori biziberritu nahi dugu. Biziberritu nahi dugu batez ere, lehen esaten nuen bezala, etxebizitzaren arazoa ez dalako bakarrik botere publikoen kontu bat, hor eragile asko dago. Eta udalek ere esku hartu behar dute. Eta gastu fiskala eta fiskalidadeak importantzia handia dauka. Eta noski, Jaurlaritzak berak datozen 4 urtetan egingo dituen ekimenak ere azpimarragarriak izango dira. Eusko Jaurlaritzaren asmoa etxebizitza merkatuan sartzea izango da eta horretarako alokairuko 7.000 etxebizitza publiko merkaturatu nahi dutela azpimarratu du sailburuak. Aukera desberdinak egongo dira helburua lortzeko, alde batetik erosketa zuzena egitea eta bestetik saltzen ez diren etxebizitzekin adostasun batera heltzea etxeak erosteko. Etxebizitza hutsik, askotan esaten dira, ez? Zenbat etxebizitza hutsik daude? Momentu honetan kudeagarriak izan daitezkenak 15.000 soilik eta horietatik zunalde urbanoetan gutxiago dira. Alegia, hutsik esaten direnean hori konponbide bat izan daitekela, hortan gero sartzen zeranean ikusten duzu aiztela hain erresa horiek gero merkatuan jartzeko baliagarriak izatea. Itxaso gogorarazi duenez, hainbat faktorek eragin dute etxebizitzaren arazoan eta tentzioari aurre egiteko legegiltzaldi honetako etxebizitza sailak lan egingo duela adierazi du. Kalera atera da Hamaika telebista udako planez eta inflazioaz galdetu diegu gazteei. Kostata baina azkenean heldu da uda Euskal Herrira eta hori aprobetxatuta kalera irten gara ia bilbotarrek ze plan daukaten jakiteko. Lan egitea. Bueno, ni printzipioz lanean ibiliko naizu da osoan, baina egia da izango dudala hor aste bat libre joango naizela herrira nire familiarekin. Lanean nabileta eta libre daukadazan egunak jaietan eta bidaitxoren bat edo egiteko. Orain oposaketak pesatzen ari naiz, orduan ikasten egongo naiz eta entrenatzen. Eta joango naiz festival batera, bombastik, baina badago, ez dute zer gehiago egingo. Nire herrira joango naz, uda ostoan, eta denbora bat egongo naz Madrilen bebai, eta gero Bilbora berriro etortzera azten guztira. Lan egitea, lanean egongo naz uda osue. Así que, plan askorik ez, baina aste nagusietara joetia, hori bada plana. Ni oraindik ez nauz lan egiten beraz, dana hori ez dut sentitzen, baina egia esan, nik entzuten dut handik inflazioa asko igo egin duela eta adibidez olioa erosteko eta hori izugarrizko prezioa dauka eta hori. Ezke ni bizi naiz nire gurasoekin orduan ez dakit asko, baina adibidez autobusena guretzat orain dago, ez dago garestia, orduan ondo dago epitaiak egiteko eta hori, ez dut igarri askundea. Nabaritzen da, gero eta gehiago, baina egiten da aldoguna. Bai, batez ere, igual gasolina eta holan, segu herrira juten gara kotxez, beraz, gasolina asko, prezioak asko igo direnez, bertan igertzen ditugu prezioen gorakadak eta inflazioa. Eta gero, imaginatzen dut hotelak eta alakoak bebai igoko direla, baina egia da ez dakidala fijo. Gero aparte ni bizi naizenez nire gurasoekin, igual epe laburreko gauzak ez ditut igerri, adibidez erosketak eta lakoak, baina egia da bai hitz egin dutela prezioak gorak egin dutela. Bai, apur bat aiz. Guretzat hipoteka ez, ze tipo fijoa dekogu, baina igual janaria bai, gasolina bai, argia, ura, dena notatzen da. Bai, gerri dut batez ere tabernetan eta zer edo zer hartzera joaten naizenean, prezioak asko igo direla. Kalimotxoetan, kafeetan. Iruñean, San Ferminen ekuatorea pasata, goizetik txarangek hiriko kaleak alaitu dituzte.
Giro ezin hobea izan da zalantzarik gabe, gainera eguerdialdean bazkari feminista antolatu du Iruñerriko mugimendu feministak. Jaigiroan segiz, gaur aurkeztu dute 2025ko ibilaldia, galdakaon izango da heldu den urteko maiatzaren 25ean eguzki begi ikastolak antolatuta, Magaletik Herrire, euskera erdire. Euskalgintzari loturiko berriei dagokionez, Euskara Abentura espedizioa Gasteizera iritsi da gaur. Gasteizera iritsi dira Euskara Abenturako kideak. Uztailaren batean atarratzetik abiatu ziren eta 11 egunez Euskal Herriko bideetatik barrena ibili dira Arabar hiriburura heldu arte. Ibilaldi gogorrak bai, baina esperientzia polita izaten ari da. Eta esagoztien, lehenengo kasti igual gogorra, ondinoko ez dakizula del todo dana ondo zerrin, momentuz nintzako ondo, ez dut ukiolan bajoirik, así que ondo, posik. Bueno, niretzat lehenengo egunak bai izan dira pixkat ezberdinak. Gaina Iruñatik pasa nintzenean pixkat arraro izan zen, baina dana super ondo, eta uste nuna baino askoz hobe. Eta batez ere lehenengo hastia da jendea pixkat ezautza, eta dana hobe. Ibilaldiekin batera, hainbat ekimen burutu dituzte egun hauetan. Lehenengo egunero egiten dugu 20 kilometro, baina gero horren ostian egiten dugu askotan txarrak, edo lan, edo igual jolasa gure artian bebai. Eta adibidez ondala gitzi atzo edo juginen ainanara, bebai, ikusten hori izales da ainana, da oso ondo, oso politxe, interesgarri turrek eta bebai egiten dugu, eta ondo. Afrodance klase bat izan da Gasteizen egindako lehenengo ekimena. Ostiralean, Errekaleorreko auzoa eta herri kiroletan ibiltzen diren emakumeen bizipenak ezagutuko dituzte. Gasteizen egun bateko atsedena hartu eta gero, Izarrarako bide hartuko dute larun batean, leku eta inguru berriak ezagutuz. Batez ere, Arabako herriako hain ezagutzea, ni adibidez, iparraldekoak. Iparraldean, por ejemplo, ni ez naz egon, bai egonaz, baina oso gitxi, eta juti adibidez lehenengo egunean juginen moduen atarratzera, izan leku bat inoz ez nahen ekusit, ez nahen, bitu, baina politxe, interesantie. 15 eta 17 urte bitarteko, 125 gazte inguruari dira aurtengo Euskara Abenturan. Euskal Herriko lurralde ezberdinak zeharkatuko dituzte, 800 kilometro inguruko ibilbidea osatuz. Helmuga getxon izango dute. Uztailaren 31an ailegatuko dira bertara, hilabete oso bateko abenturari amaiera emanez. Hezkuntzarekin loturiko berrieken segizelak deituta 77 lanpostu finkatzea eta kontsolidazio prozesuak zabaltzea aldarrikatu dute Bilboko Hezkuntza Sailaren egoitzaren aurrean.
Haizea Wind enpresaren Zierbenako egoitzan langile bat larriki zauritu zen makina bat maneiatzen ari zela eta zuzendaritzak ez ditu makina mota horiek geldiarazi, ELA sindikatuak hala egin dezala eskatu dion arren, langileen ustez gaur-gaurkoz beraien segurtasuna ez dago bermatuta. Ekologistak martxanek pisu turistikoek Bilbon duten eragina aztertu du eta horri buruzko ikerketa aurkeztu du gaur. Ekologistak martxanek pisu turistikoek Bilbon duten eragina aztertu du eta horri buruzko ikerketa aurkeztu du. 2016 eta 2023 urte arteko datuak jaso dituzte ikerketan eta Bilboko 4 gune tentsionatu hartu dituzte kontuan horretarako. Txosten mardula aurkeztu dute Bilboko ekoetxean eta hainbat ideia nagusi azpimarratu dituzte, besteak beste ez dagoela gentrifikaziorik, bai ordea bizi kalitatearen galera. Hori dela eta ezinbestekotzat jo dute etxe bizitzari berezko funtzioa ezartzea. Etxe bizitza eskubidea bere funtzio soziala bete beharrien gaur egun negozioa bihurtzen ari da eta beste aldetik bizitzeko moduak batez ere espazioa sozializatzeko unean gauzak zeharo aldatzen ari dira. Ikerketan ondorioztatu dute Bilbon aztertutako 4 guneetan aniztasuna handia dela eta ezin dela orokortu etxe bizitza turistikoek duten eragina eta etxe bizitza eskuratzeko arazo gehien duten kolektiboak gazteak, migranteak eta ikasleak direla adierazi dute. Izan ere, arazoa alokairuaren pixkanakako garestitzarekin lotuta dago eta ez zuzenean behintzat pisu turistikoen gorakadarekin. Azkenik burbuila turistikoaren leherketa gertu ote dagoen hausnartu dute. Monolaborantza, monokultibo, azkenean jarduera bakarra izateak dituen arriskuak ere hortxe dauz. Gure ustez hiri eredua kaltetzen ari da, turisten karbono aztarna asko handiagoa da, ekonomia asko anitzago izan behar da, eta hiri ereduan gure ustez porrota egingo du. Etxe bizitza turistikoak jarduera turistiko gisa pixkanaka ezabatu beharko liratekela uste du ekologistak martxanek. Eta bien bitartean, AZET etxe bizitza sindikatuak pisu turistikoa okupatu du Bart Bilboko San Francisco auzoan eta ekintzaren helburua turistifikazioaren ondorio suntsitzaileak salatzea izan da. Ertzaintzak protestan kateatutako 2 kide identifikatu egin ditu, baina aske geratu dira. Ingurumen alorrean programa berri bat abiarazi du Gipuzkoako jasangarritasun departamentuak enpresak deskarbonizatu eta emisioak murriztea helburu. Gipuzkoako jasangarritasun departamentuak enpresak deskarbonizatzeko eta emisioak murrizteko programa bat aurkeztu du. Enpresen lehiakortasuna mantenduz beti ere. Deskarbonizazioa, aukera, aberastasuna eta kalitatezko enpleguan bihurtzeko bide orria da. Deskarbonizazioan aurre hartzen duten enpresak aukera gehiago, abantaila gehiago eta etorkizun hobeagoa izango dute. Helburutza dute 2030erako isurketak 45% murriztea 2005 urtearekin alderatuta. Jose Ignacio Asensiok esan du Gipuzkoa bide honean doala. Guk egin dugun ibilbidea zer esan nahi du? 36 jetxi dugula, gure emisioak eta gure helburua da 2030ean 45%era iristea. Dena den 2045erako neutraltasun energetikoa eta ekologikoa lortu nahi du Gipuzkoak, isurketak 90% murriztera heldu nahirik.
Horretarako baliagarri izango dituzte zenbait tresna. Eta horrek zer egin behar dugu. Energia, berriztagarriak erabili, efizientzia energetika lortu, ekonomia zirkularreko irizpideak bideratu, eta noski horretarako, bai diru laguntzak eta bai fiskalitatea erabiliko dugu ibilbidea laguntzeko. Trantsizio ekologikoaren zuzendaritzak deskarbonizazioa gutxitzeko abiarezitako programa berriek 6 ekintza ardatz ditu. Deskarbonizazio plan sektorialak, enpresentzako autodiagnostiko tresna bat eta laguntza zerbitzu pertsonalizatua dira programa berriaren barruan abian jarriko diren ekimenetako batzuk. Baita enpresei deskarbonizazio prozesuan finantza laguntza emateko diru laguntzen lehorro bat ere. Finean Aldundiaren esanetan karbono aztarna murrizteko neurri zehatzak hartzen dituzten enpresek lehiatzeko abantaila argia izango dute. Petronorrek 160 milioi euro jasoko ditu 100 megawatteko elektrolizagailu bat eraikitzeko. BBK Live Makro Festivalaren 18. edizioa abian da Kobetamendin. Neska DJ-arekin eman ditu lehenengo akordeak aurtengo BBK Live jaialdiak, aurretik musikaz betetako 3 egun denen gozamenerako. Sona handiko artistak izango dira Bilboko Kobetamendin ondorengo orduetan, Massive Attack, The Prodigy, Los Planetas eta Seiger arituko dira oholtza gainean. Besteak beste Grace Jones, Underworld, Arcade Fire, Jungle, Air eta El Columpio Asesino bezalako taldeek girotuko dute jaialdia festazaleen gozamenerako, orotara 100 artista izango dira zuzenean bertan. Aurten ere jendea modu ordenatuan igo dadin eta garaiz planifikatu ahal izateko jaialdiak autobus zerbitzua antolatu du, aurrez erreserba eginda eta 3 euro terdiren truke. Bestela ere anezka zerbitzua egongo da doan, Kobetamendira igo eta handik jaisteko, Barakaldoko Beketik eta San Mames ingurutik irtengo dira autobusak eta etenik gabe arituko dira uztailaren 14ko arratsaldeko 3 arte. Festazaleek beraz 3 egon dituzte aurretik musikaz gozatzeko. Zein talde izango dugu gaurko musika zuzenean saioan, Koldo Otamendi? Aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Yakolev 42 taldea ezagutuko dugu. 2015 urtean Oiartzunen sortzen den street punk taldea da honakoa. Musikalki giro oldarkorra jorratzen dituzte, eta 8 urteko bidean, iraupen luzeko 6 disko kaleatu ditu bandak. Horietako azkena gaur hemen ezagutuko dugun adierazpen askatasuna diskoa. Esan bezala street punk giroetan dator Yakolev 42 taldea. Euskal Herrian sona handia duen mugimendua da honakoa. Urteak atzera Barduliako mugimendu izan zena eta gaur egun datorren aro berrian ere. Izan ere taldeak ezaugarri horiek batzen ditu bere musikaren azpian. Punk jarrera, oi giroak, metal eta hardcorerik inuak eta guztiarekin batera Yakolev 42 etiketa. Oiartzunen duten entsegu lokalean egin dugu hitzordua taldearekin.
eta bertan grabatu dute honako diskoa, entsegu lokaletan duten estudio txiki batean. Taldekideak arduratu dira arrek boteia zanpatzeaz, eta etxean egin dute grabaketa giro lasaian. Ondoren, Loloren esku utzi dute lana, berak masterizatzeko. Guzti honen emaitza 14 kantuz osaturiko diskoa da. Bertan, taldearen gaur egun egoera ikusten da nabarmenki. Izan ere aldaketak egon dira taldean, eta abeslaria eta baterijolea aldatu dituzte azken urte hauetan guztietan. Bide horretan, diskonek erakusten du taldearen norabide berri bat, gaur egungo taldekideekin egindako gaur egungo musika. Jakolev 42 musikatik haratago duan musika egitasmoak da. Kantuak hor daude, baina horrekin batera, taldearen letrak dira taldeari identitatea ematen diotenak. Aldarrikapenak, salaketak, konpromiso militantea edo gustoko ez dutenaren kontra jotzen dute beraien kantuetan. Izan ere, 80 hamarkadako punk taldeak dituzte referentzi letrak egiteko garaian, hori bai, gaur egungo begiradarekin. Kantu zuzenak eta aldarrikatzaileak jorratzen dituzte, eta horrek Euskal Herrian badu arrisku bat. Izan ere, pasaden otsailean taldeak salaketa jasan zuen Guardia Zibilaren eskutik, eta gaur egun prozesu judizial batean sartuta daude. Besteak beste, gorroto mezua zabaltzeagatik izan da salatua Jakolev 42 taldea. Beraien kantuen letra batzuk hori islatzen dutelako. Azken hilabete hauetan bizi izan dutena disko honetan islatu da. Izan ere, diskoari adierazpen askatasuna izena jarri diote, baina hasiera batean ez duen izen hori eraman behar. Beraz, eraso baten aurka egindako disko bat dela esan daiteke honakoa. 13 kantu batu dituzte disko berri honetan, guztiak taldeak sortu ditu, diskoa izten duen gure bide galdua kantua ezik, Benito Lertxundiren modlaketa izaki hau. Aurreko diskoetan ez bezala, taldeak euskara erabili du kantu gehienak idazteko. Taldeak aipatu duenez erabaki politikoa izan da. Euskarari toki gehiago ematea beraien kantuetan. Diskoa CD formatuan kaleratu dute, eta maiatzean aurkeztu zuten zuzenean Errenteriako Niesen aretoan. Gerora Euskal Herrian barna zenbait kontzertu eskaini dituzte eta kanpoan ere aritu dira, Frantzian zein Bartzelonan. Hemendik aurrera taldearen jomuga hori izango da, zuzeneko kontzertuak. Bertan egiten da handi taldea, eta bertan egiten dute eztanda disko honetan grabatutako kantuak. Esan bezala, gaur, gabeko 10etan, hemen 11 telebistako pantailetan, musika zuzenean telebista saioaren atal berri bat ikusteko aukera izango duzue. Era berean, nahieran, 11.eu atari digitalean, musika zuzenean saio guztiak ikusteko aukera izango duzue. Gure etxeko ekoizpenekin segiz gogoan izan bihar argitaratuko dugula bizi musika euskal taldeen bideoklipen saioaren atal berria, ez galdu. Kiroletan ze berri dugu, Mikel, konta eguzu. Igandean izango da Gasteizko Ironman probaren 5. edizioa. 58 herrialde ezberdinetatik ailegatutako triatletak egongo dira Gasteizen. 100 kirolari profesional izango dira proban parte hartuko dutenak. Osotara 1800 triatleta egongo direlarik. Ulibarri Ganboako uretan abiatuko da lasterketa 3,8 kilometroko ibilbidea osatuz igeri eginez. Ondoren lautadan zehar abiatuko dira, 180 kilometro osatuz bizikletan. Proba Gasteizko kaleetan barrena bukatuko da, 52 kilometroko maratoia egin eta gero. 1700 kirolarik hartuko dute parte igandean izango den Gasteizko Ironman proban. Munduko kirol probalik zailenetako bat da. Arabako hiriburuan 5. egingo dena. 58 herrialde ezberdinetatik ailegatutako kirolariak izango dira igandean Gasteizen. Horien artean 100 kirolari profesional, Ironman kategoriako munduko txapelduna den Sam Laidlaw barne. Bertan egongo da ere Gurutze Frades Durangarra, aurreko urteko Gasteizko Ironmana irabazi zuena.
Igeriketa, txirrindularitza eta korrika probak burutu beharko dituzte Araban barrena. Ulibarri Ganboako urtegian abiatuko da lasterketa. Bertako uretan 3,8 kilometrotako ibilbidea egin beharko dute kirolariek. Behin uretik ateratzen direnean, bizikleta hartu eta Arabako lautada zeharkatzen duen zirkuituan barneratuko dira, 180 kilometro osatuz. Bizikleta utzi eta korrikan jarriko dira parte hartzaileak. Gasteizko kale esanguratsuenetan barrena maratoia osatuko dute, 42 kilometroko ibilbidean zehar. Inguru paregabean murgilduko dira kirolariek igandean. Aurtengo edizioa gainera Ironman Pro Series zirkuituaren parte izango da. 9 herrialde ezberdinetan jokatzen den zirkuitua da hau. Europan egingo dituen geldialdi bakanetako bat Arabar hiriburuan egingo duena. Heldu gara amaierara, baita denboraldi honen amaierara ere datorren ikasturtean ekingo diogu berriz zuzeneko boletinari. Mila esker ikusentzule talde osoaren partez arratsaldero gurekin izatearren eta uda ona pasa. Informazio gehiagorako gure webgunea duzu eskuragarri amaika.usataria eta nola ez gure sare sozialak ere badituzue erabilgarri. Lesbosera goaz jarraian Zaporeak elkartearekin ezagutu dezagun haien lana. Beitu joan gara jendea aurkezten, batez ere voluntarioak, baina ez ditugu oraindik ere langileak aurkeztu. 6 pertsona daude hemen kontratatuak, horietako 2 dira anaiak, Elmar eta Jakub, eta biak dira koordinatzaile nagusiak. Batak egiten ditu gestio lanak eta besteak taldeak eta menuak antolatu. Bien artean kudeatzen dute sukalde guzti hau eta kudeatzen dituzte ere voluntarioak, kudeatu baino zaindu egiten gaituzte, eta ditugun zalantza guztiak argitu egiten dizkigute. Berdin du lanaren ingurukoak diren edo errefuxiatuen ingurukoak diren, edo beraien bizitzen ingurukoak diren. Beti prest, beti irribarre batekin eta biak jatorrak, eta hemen atzean batzutan entzerratzen dira beraien kontuetaz hitz egitera, hau da, duten bulego txiki bat, 2 metro karratu izango dira, ez dira gehiago izango, mahai txiki bat eta ordenadore bat, eta oaintxe ezagutuko ditugu. Kaixo, egunon. Desde el 2019 formo la parte del equipo de Zaporeak y aquí estamos dando actualmente comida para todo el campamento y yo más me dedico a lo que es burocracia, a lo que es las facturas, a lo que son los pedidos y pagos. Y bueno, podremos enseñar un poco más de la cocina. Justo está aquí preparando... Es mi hermano normal. Sí, justo está aquí preparando las cantidades de verduras. Pues dile algo, puedes decir en inglés. Obviously, I will tell it in English. So today we are cooking rice with chickpeas and some vegetables. So more or less we will cover whole camp for today. Today is a Saturday. Mostly all of NGOs are closed, not Zaporeak. Yes, and yes, it's pretty nice meal. Included some cabbage, cucumber, tomato, carrot and pepper. So it's a pretty nice meal. Some peaches. We prepared it for second day for tomorrow as well. Some oranges. Tomorrow we have to cook aluga beans with rice, but it will be a little bit in soup way. So yeah, busy. Contar y contar y contar, yeah, una y otra vez. Contar. In Russian, why in Russian? Nobody will understand. I'm not still my job. Cada tupper sin comida nos cuesta 14 céntimos, ¿no? Y si incluimos la comida y fruta y pan, ya el precio sube a 1,50 €. Así que €1 tuyo, 1,50 € tuyos supone una comida digna en el campamento para las personas refugiadas. Me gustaría agradecer a la gente de País Vasco que nos están ayudando. Es una gente muy solidaria y estamos ahora nosotros en el proyecto de buscar más socios en País Vasco para poder mantener los fuegos encendidos y seguir dando la comida digna para todo el campamento. También lo que intentamos conseguir es que cada plato nuestro será nutricionalmente muy profundo, ¿no? Intentamos conseguir es vitaminas con las verduras frescas. Y aquí, como podéis ver, tenemos un trabajo entre el equipo de País Vasco y también el equipo de los voluntarios del campamento que vienen aquí a echarnos una mano. Que viven en el campo de Afganistán, son personas refugiados
que están haciendo, bueno, están en su procedimiento de asilo, y mientras su estancia en el campamento, claro, nos están echando una mano. Y ahora un poco más, a lo que es corazón de nuestra cocina, ¿no? Vamos. Aquí el trabajo está en marcha, mucha comida supone mucha limpieza. Y aquí los chicos que llevan con nosotros ya hace mucho tiempo, que vienen aquí a echarnos una mano. Son unas máquinas muy especiales que nos donaron de Fagor, que yo siempre, cada vez cuando tengo una oportunidad, siempre quiero agradecer a Fagor a esa ayuda que nos ha facilitado el trabajo, que podemos seguir dando. Hemos podido subir la cantidad de raciones diarias y podremos ahora cubrir todo el campamento, que no hay gente que no recibe nuestra comida. Y eso es lo que es muy importante. Y nos queda última parte, es lo que es nuestra panadería. Por favor, seguidme. Y Mohamed, nuestro panadero, sí, aquí estamos preparando el pan de pita que le gusta tanto a la gente del campamento. Así es un pan. La verdad que es muy rico, invitamos a todos para probarlo. Y bueno, y una parte más que a mí también me gustaría enseñar es la presencia de Euskal Herria en Grecia, ¿no? Todos estos productos han sido recogidos en País Vasco y han sido mandados aquí, incluido con la sal de salina, todo ha sido recogido de Euskadi y muchísimas gracias, la verdad que todo. Nosotros ahora intentamos mandar un camión mensualmente a hacer recogidas de comida para poder llegar a tener siempre aquí productos secos de País Vasco. Y así que siempre también podéis echarnos una mano en recogidas de alimentos y bueno, eso es. Y a ver, lo último que a mí me gustaría decir, ¿no? Es que es como siempre agradecer a toda la gente participando en País Vasco ahí, porque no es un proyecto que ahí es uno y aquí es dos, es un proyecto que es tan conectado, ¿no? La gente de País Vasco, productos de País Vasco y lo que estamos haciendo aquí, somos uno. Muchísimas gracias, seguimos peleando la injusticia y seguimos dando comida a las personas refugiadas en el campamento. Bueno, gaurkoan, Ainhoa Alberdi Urkizu Donostiarra aurkeztuko dugu. Bere zereginen artean, furgoneta hau idatzea tokatu zaio, sarri gainera. Gidari lanak zertan datza, alde batetik goizean goiz jendea jaso, ona ekarri, sukaldera. Gero bigarren buelta bat izaten da, kanpamentura voluntarioak diren errefusiatuak jasotzera, erosketetara, biletara laguntzea Elmar edo Jaku. Baina zeregin horien artean badago bat oso berezia, eta da pasaportea lortu duten errefusiatuak aeroportura laguntzea. Baten gara jasotzen ditugu aeroportuan eta aeroportuan azalpenak ematen dizkiote, bai Elmarrek edo bai Jakubek, eta orduan agurtu egiten gara. Guri tokatu zaigu, Ainhoari tokatu zaio, eta guri tokatu zaigu ere, eta oso momentu unkigarria da. Irudietan ikusiak izango duzuen moduan. Azkenan dena talde lanean egiten dugu gehiena, baina nik ardura bezala daukat gajena, baina Ainhoarekin partekatzen detena, eta txoferra bezala egiten detena. Horregatik gaude, beraien furgoneta baten jesarrita, bi dituzte, txuria eta baltza, eta holan antolatzen dituzte. Bi gidari. Bi gidari, hori da. Eta nire turnoko ofizialenan izan naizela esan daiteke. Eta zeratik egin behar da lan hori? Ze beraiek gidatzen jakin badakite? Jakin badakite, baina, klaro, azkenean beraiek hemen ezin dute gidatu. Ez azkate paperak, ez azkate karnetik eta ezin dute gidatu. Eta orduan, klaro, edo zen gestio egin behar dutela, aurrekoan adibidez, hornitzaien baten gana, eraman behar izan nuen, edo papelen bat, papele oro konturen bat inbar dutela. Guzti hori hortarako, norbaitek eraman behar ditu. Askotan orduak pasaitzak egu gidatzen batetik bestera. Azkenean kanpamentura sartu irten asko dago. Papela lortzen ematen dizkietenean atera egiten dira eta astero iristen dira ez dakizen bat errefuxiatu berri. Orduan zerrenda badaukate eta esan daiteke familia bakoitzari egokitzen zaiola zenbaki bat.
Eta gero razioak familia kide kopuruaren arabera. Nien az oraindik ere kanpamenduan egon eta daukat itxerezko kuriosidadea eta segurenik gainontzekoek ere zelan antolatzen da kanpamendua, zer egiten duzue, zer ikusten duzue eta zelan funtsatzen du kanpamenduak barrutik. Bale, lehenengo gauza, ara jatzen ganean, gurekin errefuxiatuak baldin badaude, kanpoan itxo behar diogu, jaitsi barrutelako kontrola pasatzera. Beraiek ezin dute furgoneta barruan sartu. Orduan beraiek oinez pasatzen dira eta gu furgonetan jaisten gera. Gero, kasuntan Jakube Dolmarrek, gure denei guztiak eman barrizkie poliziari ikusteko zein sartzen den eta zein ez. Zuek karpa baten barruan hori da. Kokatzen zarete, janari guztiarekin eta ilara bi daude ez? Bai, esango genuke daudela bi, bat dela aurdun dauden emakumeentzat edo aur txikia dauzkatenentzat eta azkarrago doana, eta gero dago beste bat, beste bitan banatzen dana, emakumeak eta gizona. Hori mantxoago juten da. Bakoitza dauka fitxa bat, bere zenbakiarekin eta zenbat razio emango dituen. Familiaren kopuranen arabera. Orduan, pertsona bat egoten da begiratzen, verifikatzen, zenbaki hori existitzen dela listan, zenbat dauzkan eta ja pasatzen da gure gana. Egoten da pertsona bat lehenengo razio aluminizko hori da, taper horiek banatzen, eta gero hurrenak fruta banatzen du, eta hurrengoak ogia. Kasu batzuetan, astean behin, bitan, esnea ere ematen da, baina hori bai izaten da litro bat familia bakoitzeko. Naiz eta familian 3 izan edo 6 izan. Eta bukatzen duzuenean? Berriro bueltatzen gera sukaldera. Voluntarioak bueltatzen dira sukaldera eta refuxiatuak angeratzen dira. Hori da, refuxiatuak ere lagundu egiten digute banak eta horretan. Azkenean, pertsona ikuste dituzu oso ondo jantzita daude, garbi daude, osasuntxu ikusten dituzu, izatez. Ez dala ikusten dituzula demakrauta daude, o ez itxuraz gaizki, ez. Orduan egia da nik xok bezala ez nola xok handirik hartu. Baina, gero hasten zeranean pentsatzen, ez? Jende hau hemen kartzela baten bezala dago, ez dakizen denboran, beraien herrialdateatik egin behar izan dute, ez beraien nahi dutelako. Ies egite. Hori da, ies egin behar izan dute. Eta nola gainera. Eta nik uste pixkat hor buruari eragiten hasten zenean orduan sartzea izan da. Pertsona bakoitzen atzean badago historia bat. Eta oso historia ezberdinak dira, bakoitza badu bere motxilatxoa edo damakoa, eta arazo batengatik, batzuengatik edo askorengatik ies egin behar izan du, dagokion herrialdetik. Eta hori dana pertsona guzti horien atzen, eta hori dana ikusten dituzu lerroan pasatzen. Oso historia ezberdinak, ez? Baina zego gorrak denak, aldi berea. Neri adibidez asko unkitu ninduen momentu bat izan zen, baina goiagotan egin behar izan den, baina hori, txofertza lanean baita, pasaportea lortu duten familia horiek aeroportura eramatea, ez? Oso interesantea. Bai, eta beraien jaso, ikuste dituzu gaina, ningumentaren musikun, kanpamentu kanpoan ez, agurtzen, porque azkenan hor laguntasuna daude baita, hainbeste denbora eta gero, eta egoera gogorrak eta gero, nola izkian agurtzen, eta aeroportura eraman, eta hemen uste ditut, beraien maleta txiki batekin, bizitza guztia hor daukatela, ez dela? Beste herrialde batera, SBS jakin barik, gainera? Hizkuntza jakin gabe, nora doazen jakin gabe, baina esperantza horrekin, ez, zerbait hobeago baten bila noala. Hori, asko onkitu ninduen momentu horrek egia esan. Ahí van, a un futuro incierto, desconocido. Ze momentua, ez da? Bai, gainera esagun bat, momentua, bai, izan da, mutil hori gurekin egon du egunero sukaldean lanian, eta... Beitu, ari gara, familia bat laguntzen, gurekin bolontari moduan ibidan errefuxiatu baten familiari eman diote baimena eta paperak hemendik ateratzeko, senare emaztea eta 4 seme dira ez, 4 mutilak, bai. Eta horra Jakubekin daude, hortxe, eta dira txekina egiten. Beraiek ez dute inoiz txekin bat egin, ez dira inoiz aeroportu baten ibili, eta ez dakite zelan funtsatzen duen guretzako erraza izan daiteken kontu bat, beraiek laguntza behar dute. Gero Atenasen badute beste galdi bat, eta han bere kabuz ibili beharko dira. Baina, Jakubek azalpen guztiak emango dizki eta... Ez genuen ezagutzen bere familia, noski. Inorrek ez genekin, 4 seme zitunik ere. Eta ez genekin bera gaur lagunduko genuenik ere ez? Eta ez genekin, ez, dena junda sorpresa izan da.
eta bai, ze momentua, beraiekin konpartitu momentu hau irla utzi, kanpaleku hau utzi. Besarka pilo bat, jatordu pilo bat, lan pilo bat, eta bapatean, ara. Eta bapatean badoa, bai. Bapatean badoa. Hortxe gutxiko ditugu, beraien kontutxoekin.